Josueren burutik. Egunetan bildu zituen Josuek Israelgo lehen guztiak ziren. Deitu zituen Israelgo zahar, nagusi, epaile eta arduradun guztiak jaunaren aurrean aurkeztu zituzten, eta Josue ona horrela luzatu zitzaio Josuari. Jaunak zerbitzea gaizki iruditzen bazaizue, aukeratu gaur zuek nor zerbitu. Zuen aprosoek ibaiaz beste batean zerbitutako jainkoa, ala amortaren lurrean zaudeten ezkero, amortaren jainkoa. Nik eta nire semeek jauna zerbituko du. Herriak erantzun zuen. Urrun gugandik jauna uztea beste jangoikoa zerbitzeko. Jauna gure jangoikoa baita Egiptoko morrontzatik gu eta gure arrasoak atera dituena. Gure begietan halako mirari handiak egin zituena. Eta ibili erabide guztietan, eta igaro ditu mirari guztietan zaindu gaituena. Guk beraz, jauna zerbitziko du. Ura data gure jangoikoa. Jauna esana? Senadek ere hala
zituen. Eta horrekin, jende buruzko iztu hori bati jaten azien. Horrekin, Jesusek ere erakusten dugu, bere hautitasunaz aparte, bere ahalmenaz aparte, eta bere konpasioaz edo kontasunaz aparte, bere horiek, bidari guztietan argi ditzazkegu, bere ahalmena eta bere kontasuna. Baina hortaz aparte ere, Jesusek adierazten digu, garrantzi handia ematen diola mundu honetako bizimoduari. Ikusi zuen, hemen multzo handi bat, janari gabe, eta janari lortzeko zenbait kilometro ibilbidea zituena. Segur asko urruti samarrera jugak brukete, eta zenbait ordu eman beharko dituzte oinez, eta goseak egon da, janari gabe, eta zenbait orduko bide horretik, horregatik Jesusek erabaki zuen mirari gura egitea. Esan genezake, ez dago gabotan, gauza sobrenatural gehiagik iragia bai, gaurragin guztia Jesusek nahi zuen pertsona horiek ongi egotea, ongi sentitzea, gosegi gabe, indarrak edukitzea aurrera segiteko izateko. Baina, horren ondoren Jesusek bere diskurtso, bere hitzaldi eukaristikoa egin zuen behinduena. Ni naiz ogi bizia zerutik jetxia. Ogi honetatik jaten ez duena, ez du izango betireko bizia, nire harakia jaten ez baduzue, eta nire gogoa edaten ez duzue bizi izango zuengan. Eta hori dira, gaurko ebangelioaren hasieran, zenbait ikaslek aipatzen zituzten hitz gogoak. Ezin ulertu duten hitzaiek eta askorentzako harrigarriak eta esateko oso gogorrak egin ziren horregatik utzi egin zuten Jesus eta alde egin zuten ulertzen ez zutelako. Eta testu inguruotan Jesusek galdetzen die bere amabiei, bere apostoluei, zuek ere alde egin ez zuen. Eta Simon Pedrok erantzuten dio, eta horrela joango bera. Zuk bakarrik dituzu betireko biziko hitzak. Horiek dira, hitz sakonak, fedez betetakoak, ez du esan nahi San Pedrok une hartan ulertu zuenik, berak ere ez zuen deuse ulertu, eta beste apostoluek ere ez zuten ulertuko azken afrandiaren ondoren arte. Ordu bai, ulertu duzuten Jesusek zer esan nahi izan ziren hitzaldiotan. Nahi zuri bizia zerutik jetxia, eta horietatik jan behar duzuen. Bere haragia jan eta nire horrela edan behar duzuen. Eta Pedro alako ejemplu da, dugu batez ere konfiantza sakona eukizuelako Jesusengan. Eta konfiantza horren esan genezake euskarri bezan betireko hitzak zituela Jesusek. Guk ere ikasi behar dugu berarengandik, gure bizitzako edozein egoera ere momentu zailak, momentu gogorrak etortzen zaizkigu, ez du behar konfiantza hori. Naiz eta ulertu ez, naiz eta momentu zailak beti Jesusek beti ditu betireko biziko hitzak. Eta hori eusten segatu behar daukagu. Edo gizartea denik ere, gure garaietan, ezberdina da, beste garaiekin konparatuta, fede
zenbat borrotor, zenbat sarraski eskatzen dugu jaungoari justizia, bakea, maitasuna gainetu daitezela. Eska dezaiogun jaunari. Eska dezaiogun jaunari.
gauez espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzea zihoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok utatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Afalun berdin karizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok utatik, hau bere odolaren karizaturik itun larri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztu hau nere horienari. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, gure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazo, maitasun solar Francisco gure itasantuarekin, Florentzio gure hartzerekin eta egiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteke itxaropenean batean gure semedeak eta hildako guztiak. Bereziki, Benberinden Manuel Artola, orain dela urtebete izen Lourdes Belautzaran, Javier Barandarain eta Gregorio Belautzaran. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erroki zakizkiko arren guk guztio betiko bizitzen itxe dezagun, jagoikoaren Maria Doatsuarekin, San Jose Senarekin, apostolo santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gode zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Sarpatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Gure aita, zure errokiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estuarietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea,
noiz etorriko den ez zait daudela. Jesu Kristo gure jauna, zure semala apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala eman jozu elizaki pakea, eman batasuna, errege bizi bizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Zure pakea elkarri. Agorikoaren bildotxa, zuk zen zure erratua, erratik jauna. Agorikoaren bildotxa, zuk zen zure erratua, erratik jauna. Agorikoaren bildotxa, zuk zen zure erratua, emain zuzatzea. Una hemen jaungoikoaren bildotxoan mundiko pekatuak entzen duena zorionzkoak jaunaren maila deitua. Jauna, nizta izio, sortzeko, usan eta sortzeko. Jesus maitea zai, arena zarian, bera eman nahi, janota horian, guretzat egin dezagun otoituz. Eraman ezazu bere betera jaunak zure errordizko salbamena, eta egizu zuk lagundurik gauza guztietan zure gogoko izan gaitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta ohar bat datorren igandean, gaur 8, ohitura egin bezala gure zonaldean gurutzeen eguna izango dugu Xamileren. Hemen meza beti bezala izango da, maratan, meza beti bezala, guztik, gobiatuta zaudete, gure zonaldeko gurutze guztik, edo asko nintzat, Xamileren elkartuko dira, eta egita egon izango da azken urteetakoa. Amabik laurden gutxitan, abituko dira gurutzeak, uhartetik ailetzen da
pistako bide gurutzeko prozesioan. Gero, 12an, Arabarren aukera egongo da, penitentzio ospakizuna eta aukera lehenak konfesatzeko. Eta 12an meza, hori da egitea da. Eta bukatu horretik, erresponsoa arrezatuko dugu gure hildakoen alde. Biziki, Manuel eta Lourdes gogoan hartuz. Jauna zuekin, bere ikaszaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren batean. Eskerrik asko. Prosit.